Kaixo nere super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Badakizute umen noiz egiten duten elkarlan gehiago, gurekin, konexioa sentitzen dutenean emozionalki, bai? Azkenean ez badugu hau lortzen, beldur gehiago, erresistentzi gehiago eukiko ditugu. Zer esan nahi du konektatzea zuzendu baino lehen? Jarri zaite bere altueran, begietara begiratu, suabe ikutu, doinu atsegina erabili, bere emozioari balioa eman, argibide bat edo eman baino lehen. Eta berarekin elkarbanatu, jolasa eta momentu horiek konexioa edo lotura indartzeko. Goazen adibide bat jartzea. Karrax egiten du adibidez zure aurrak, jostaioa nahi dulako. Zesan dugu, ez karrax egin, ongi portatu. Edo, probatu ezakegu, jostaio horrekin oso unkituta edo emozionatua zaude. Goazen bajuxeago hitzeitea, eta arretaz hitzeingo dizut. Arretaz entzungo zaitut, bai? Hemen konexio emozionalari indarra ematen diogu zuzendu baino lehen, ez? Adierazpen hori zuzendu baino lehen, orduan indartuko dugu harremana eta aurrak gurekin elkarlanean aritzeko jarrera. Hau gustoko baduzu, etorri nire doako online tailerrera abenduaren 2 arratsaldeko 6 zure zai geratuko naiz.